Turismoa erakartzeko Euskadik daukan ahalmena itzela da dudarik gabe. Han hemen sakabanaturik txoko ugari ditugu, zein baino zein ederragoak eta bisitatzea merezi dutenak. Baina edertasun formala zaratago, garrantzi handikoa da eskaintza osatzea. Berez dauzkagun gainerako baliabideak lagun, kultura, gastronomia, arkitektura eta ostatu sarea. Alde horretatik, eskualdeetako bizilagunen parte hartzea ezinbestekoa da. Hori bera dugu Aiarako eta Nerbioi garaiko eskualdeen kasua. Bertako biztanleak arro daude euren ondareaz, eta ederki dakite zenbateko balioa duen. Hori guzti hori bisitarien esku jartzen dute, baina izadiak hartzen duen lekua bereziki nabarmentzen dute. Horrez gain, euren erroak ez dituzte ahaztu, aitzitik, eskualdeko ekonomiaren indari giarazle nagusi izandakoa bultzatu egiten dute, baserria. Baserrietatik lortzen diren elikagaien kalitatea ez dago zalantzan jartzerik, eta gaur egun Aiarako eta Nerbioi garaiko beste balio ezin garrantzitsuago bat da. Gaur Urduñan hasiko dugu gure ibilbidea. Bizkaia osoan ez dago beste herririk hiri titulua daukanik. Garobel mendizerraren oinean ondare monumental eder baten jabe da. Eta turismo bulegoan berehala jakingo dugu zenbat gauza dauzkakun ikusteko eta gozatzeko. Gure ikuspuntutik, jendeari gehien gustatzen zaiona da Arana. Jendea ona etortzen da eta bai ikusten dela hiri monumentala, bai monumentuak, enparantza osoa, baina gero gehien mantatzen duen jendea da hori paisaia, Arana guztia. Baserritarrek lortutako eta ekoitzitako produktuak herriko dendetan daude salgai, saltzaileek arro saltzen dituzte eta. Melis kafetegian esaterako, eskualdeko produktuak ez ezik, marmeladak eta bizkotxoak ere saltzen dira eta dastalekua ere bada. Nire ustez modurik errazena da. Azken finean Ibarreko ekoizlea zein bere herrian bizi da eta jendea normalean ez da hara joaten. Hau, produktu guztiak zentralizatzen dituen saltoki bat da. Eta Urduñak bere ahalmena eskaintzen du produktu bikain hauentzat guztientzat. Mendeika Urduñako administrazio batzarraren barruan dago. Hemen abelazkuntza estentsiboa da nagusi. Inguruko larre zabalak direla eta leku ezin hobea da behi, zaldi eta ardiazkuntzarako. Julian kide den elkartea 8 abeltzainek osatzen dute eta denek egin dute ekoizpen ekologikoen alde. Elkartea Ibarreko abeltzain guztien artean bultzatu zen. Eta elkartearen barruan hainbat ikastaro antolatu ziren. Aberazkuntza ekologikoa lantzeko ideia sortu zen, eta orduan 7-8 abeltzainek erabaki genuen ekoizpen ekologikoen ildotik jarraitzea. Nire ustez guretzat hobe da, ez da hainbeste pestizida erabiltzen, ez da ongarri kimikorik ere. Ekoizteko beste modu bat da, ezberdina da eta merkatua bilatu behar zaio. Mendeikako herri txikitxoan, auzoko guztien artean berritutako baserri bat badago, eta beko oinean herriko etxea paratu dute. Goiko oina turismo ostatu bat da, Mendeikako bizilagunek kudeatuta. Mendeikan gaude, Urduñako udalerrian, eta lokala Mendeikako administrazio batzarraren jabetzakoa da. Beheko aldea gizarte etxea da, eta goiko aldean turismo landetxea dago. Kanpoko jendea etortzea inguruak ezagutzera beti izango da ona merkataritza, ostalaritza eta abar bultzatzeko. Bai udalerrirako, bai Ibarrerako ona izango da. Arabako lurralde historikoan barna sartu gara, eta Aiarako Ibarretik egin dugu aurrera. Josu Artetxe dugu Ibarreko alkatea, eta inguruko paisaia bikainak goraipatu zizkigun. Bertoko basoak izaten dira gehien bat, eta noski, larreak ere ez dira gutxi. Mendez mende, hartzainek eta abeltzainek moldatuak. Aiara esan beharko, nik uste eskaindu alduena, gehien bat da eskaintza naturalistiko bat, ez? Patrimonioaren aldetik badaukagu bai Kexako dorretxea, konbentua eta dorretxea, baina igual gure patrimonio edo ondare handiena da hori naturalistikoa, ez? Badaukagu hemen justo gure atzean dago,
Gorobel mendikatea, eta uste dugu sektore primarioa abeltzantza dena eta hori markatzen du gehien bat aiararen izaera. Hemen garatu da pixka bat azken urteotan txakolinaren garapena eginda, badaukogu jatorrizko izena bebai, Arabakoa, eta alde horretatik hori potentzia handia dauko. Hori kombinatzen daukagune ondare artistikoa eta historikoarekin, esate baterako eskualde mailan Artziniegako kasko historikoarekin eta Urduñakoarekin, badaukagu gero bebai, halako esateko zerbitzurako herriak direnak igual Amurrio izango zela, eta gure aldetik Aiaran eskaintzen duguna gehien bat, hori, patrimonio naturalistikoa da. Ibarreko produkturik ospetsuenetako bat txakolina da. Bizkaiko txakolina eta Arabako txakolina jatorri izenek espazio bera partekatzen dute hemen. Txakolina eskualdeko turismo eskaintzaren parte da, eta saltokietan eskura dezakegun produktu bat baino askoz gehiago da. Beldu upategian uzta urria izan dute aurten, baina kalitate honekoa gainerako txakolindegietan bezala. Urte hau korapilatsua izan da, ez da erraza izan aurrera egitea. Baina azkenean txakolin oso ona lortu dugu. Ezaugarri bikainak ditu. Fruta zaporea du, sagar eta zitriko lurrin oso nabarmenak ditu. Kantitate aldetik urria izan bada ere, kalitate honeko uzta izan da. Arabako txakolinaren kontseilu arautzailea txakolinaren jatorri izenen barruan eratu den azkena da. Gaur egun 7 upategi ditu eta txakolin ekoizpenak eta prestaketa finkatuta geratu dira. Bilakaera interesgarria da, azken boladan gorabeherak izan baditugu ere, eguraldia dela, temperaturak direla. Uztak ez dira oso oparoak izan, baina muga guztien gainetik gabiltza. Gure bilakaera interesgarria izan dela ikusten dut eta merkatura ateratzen ditugun ardoak onak dira. Buenos pal mercado. Dastak eta bizitaldiak Beldui enpresaren filosofiari loturik daude. Kultura enologikorako abagune batean gaude. Mundu guztiari gustatzen baizaio enoturismoaren alderdi bat edo beste ezagutzea. Mundu honetan gabiltzanok ez ezik, kanpoko jendeak ere gogoko du ardo mundua ezagutzea, eta horretan gabiltza. Hemen, Beldui txakolina etxean, bisitaldi gidatuak egiten ditugu upategia ezagutzeko. Bisitaldi mota ezberdinak daude, gauekoak, oinarrizkoak, jendeari azaltzen diogun non gauden, nola egiten dugun txakolina, eta azkenik dasta bat egiten dugu. Hona etortzen den jendeak niri entzuteaz gain, gure ardoak dastatzea ere nahi dugu. Horrela, gure produktua ezagutu eta errazago animatuko dira erostera. Artziniega aldera gerturatu gara, edo zehatzago esan da, bertako lekurik emblematikoenera. Arteko Ama Birjinaren santutegira alegia. Leku honekia ez du aurkezpen beharrik, izena ematen dion artea zuhaitz berezi dago izendatuta. Herrian leku asko bisita ditzakegun arren, Inigo Gomez Artziniegako zinegotziak aholku zenbait eman dizkigu. Behar dut, Artziniega badirudi oso urrun dauela, zatik mendebaldean gaude, Arabako mendebaldean, eta batzuentzat oso urrun gaude. Baina Bilbotik 26 kilometrora gaude, orduan oso hurbil gaude eta Artziniega oso leku ona da ona etorteko, eguna pasatzeko edo asteburua pasatzeko. Kontutan hartu behar dugu Artziniega oso garrantzitsua da euren patrimonio kulturala. Hemen daukagu Arteko santutegia, guretzat oso garrantzitsua da, Arteko Birjina Artzinigatarrak oso barruan daukagu Birjina, gero bestaldetik oso pena merezi du ikustea Alde Zaharra, Erdi Aroko Alde Zaharra, kontutan hartu behar dugu Artziniegako herria 1272. Urtean fundatu zen, eta bebai Artziniegan kultura arloan ekintza asko daude. Artistikoki mugimendu asko dago hemen Artziniegan eta 3 museo daude. Etnografia museoa denboran zehar eginiko bidaia bat da. Gaur egun museoan ikusgai daukagun ondarea bizilagunen parte hartzearekin bildua da. Garaiura bizi izan zutenei oroitzapen asko dakarzkie eta jende gaztearentzat halako aurkikuntza bat da. Garai hartako gauzak nolakoak ziren jartzen dizkieta begi aurrean.
nagusiek gogoratzen dute nola izan zen haien bizitza. Eta normalean beti esaten dute, nire aita izan zen Arotxa, eta hemen daukazue gauza guztiak. Eta umeek ere asko gustatzen zaie hau, eta horrela ikusten dute nola izan zen bizitza hori. Hau da, jakin behar dute nola izan zen gure bizitza. Herriko eskola, taberna, ilea apaindegia, baserria edota dolareak sorberriturik ikus ditzakegu museoko 17 aretoetan. Dolarean gaude eta hemen azaltzen dugu Artziniegan txakoli egin da. Egiten da Artziniegan gaur egun ere eta Araban 17 gela dira eta daukagu Artziniegako bizitza. Hau da, herrien bizitza, hemen aurkitu aldugu, ez dakit, Antzinako farmazia, Antzinako botika, eskola bat, denda taberna, eta hemen daukagu ere korta bat animaliekin, zutegia da, herrien bizitza. Artziniegako museo etnografikoa utzi eta beste museo bat ikustera joango gara, Santxotena. Teresak egin digu harrera. Xabier Santxotena artistaren arimatik arte eztanda bihurturik zura irteten den lekuan gaude. Hemen obrekin interaktuatzeko aukera daukagu, areago, ukitu ere egin ditzakegu, helarazten dituzten sentsazioak sentitzeko. Teresak uste du, museoak eta Artziniegaren edertasunak elkarren eskutik joan behar dutela. Museoan eskulturak ikus daitezke, batez ere zurez eginak. Egilea Xabier Santxotena. Hark beti esaten du obrak ukitu egin behar direla. Bisitariek hemen dauzkagun obra guztiak ukitu behar dituztela, eta harrituta gelditzen dira. Museoetan normalean ez baitute ukitzen uzten. Ezberdina ere bada, zeren eskulturak ikusteaz gain, egilearekin egoteko aukera ere badute. Beraz, Artziniegara etortzen diren turistentzat beste erakargarri bat da. Dakizuenez, gure herria erdiarokoa da, eta zoragarria da benetan. Erakusketagunea ikuskizun bat da, baina Xabierrentzat museoa lantegi ere bada. Bertan gaztetxoek, barruan daramaten artearekiko grina adieraz dezakete lantxoen bitartez. Hauxe da taller museoa. Eta, hau da lantegia, hemen egiten ditut eskulturak, eta hortiken aparte, hemen eskola bezala dago, eta umeekin ikastolatiken edo beste kolegiotiken tortzen diren mutilek, hemen materiala emanez, bai polispana edo egurrek edo alambre edo zerbait burdin edo papela, behaiek gauz batzuek erakutsiz, behak eskultore bezala ertetzen dire mendiken. Osean, hemen arras hartzen zaioe. Gaur egin dugun ibilaldia, Aiaran eta Nerbioi garaian zehar egin ditzakegun ibilaldi ugarietako bat baino ez da. Paisaia, artea, ondarea eta baserri ekoizpenak elkarloturik daudela ikusi dugu, oreka ezin perfektuagoan.